Bi jardunaldin faltan, zazpigarren postuan gare eta aurre duntazko ezin dugu egin, baina, bueno, helburua mantentzia zan, eta azte zentua gaino lehen hori lortu dugu, eta, bueno, helburua beteta bintzat. Oker espan hau, 40 puntu ditugu, eta aurreko gisa puntu bakarrera gare, eta, bueno, gure helburua izango da, ba, bintzate aberdo rebixak errapatzen dauzen. Talde bate beti nahi balden aldan goren geratzia, baina ikusitza bai entrenatzaileak eta baitxa taldekide asko bai kanpokuak eta bai errekuak berrixak ziala, ba, helburua mantentzia zala esango neuke. Taldea berrixa izatean, entrenadoriak berrixa izatean da, ezagutu bitxartean eta kostaren jakun hasieran puntuak eta aratzia, eta azkerengo postuan egotera heldu ginen. Baina, buelti eman zotxan, eta gero amabi partidu segidan izitxun galdu gabe. Horre, eta rabendu zen puntua, ba, lortu duen helburu hortarako. Gure atzaiana txato lehenengo doia, amabi golekin, eta atzetiaka zabale sortze golekin, ez dut ustarako da benik. Urrangua Ilintxan kontra gau etxian, azte santuti bueltan, eta gura horreti dago gainera, eta ban, bueno, espero dugu bira gaztia. Eta azkenengua Azpeitiu jokatzen dugu ikasberrin kontra. Helburua izango litzake, ba, horre bisak ira gaztia, aldan goren eta aldan onduen amaitzeko denboraldia. Jarraitzeko asmua, eta pentsat espero dute taldia mantentzia, denboraldia itxuroso amaitxu, eta haber jendia gogoekin dauan datorren denboraldi izan, ba, urten guari jarraipen bat emoteko. Bai, entrenadorien aldetik, bai, jokalari izan aldetik. Hori importanti da, joan zen urtean kostabin jakun jende berri askokin aurrera eta ratzia hasi eran, eta berri ze pauso jugal horrek ematia, ba, zaila nalitzake, ba, hori datorren urtera begira, baina bloke bat indagotia eta jende berrixa errezau integratzia. Nik uste dut, kasualidadea izan dela, ba, urte batzutan jende gutxi hau dauala edo kinta konkretu batzutakua eta urten tokau da, ba, juvenil talderik ezin izan dela etara. Azpitzikan ikusten da jende gehiago hau datorrela, baina karo, goinko taldea ondo eukitzeko importantia da, bai, azpitzikan gaztiak eukitzi, zuri.